Orain, datorrena, zortziko txikian jarria dago. Azkuek berak, lehenengo ahapaldian esaten digu, zortziko bertsoan jarriko duela olerkia. Olerkiaren izenburua, hauxe da, astoak arrantza. Feria edo azoka batean izandako gertakaria kontatzen digu Azkuek. Olerkian, zaldiz jantzitako astoa, astoaren jabea, eta zaldi itxurako astoa erostera hurbildutako baserriko jaun bat dira protagonistak. Olerkia antolatzeko, Azkuek lehenengo ahapaldian zer kontatuko duen eta nola adierazten digu, eta azken ahapaldian ikaskizuna jartzen du. Tarteko sei ahapalditan gertakaria garatzen du. Entzun, entzun arretaz. Asko dira gaur eta lehen ere ziren, antzak ez diotenak zer ote diren. Iruditu bateaz sartu zait gogoan, argitzea egi hau zortziko bertsoan. Asto bat dotorea feria batean saltzeko ipini zen zaldien artean. Sasiko ile beltzaz kokota apaindurik eta zaldi bustana atzean loturik. Neurrian ebaki eta bere belarriak, zaldia eta ona zela uste zuten guztiek. Orrastu eta garbirik hanketako ilea, eder zeukan lepoan, narruzko txalma. Bere jabeak zeukan kolkoan beldurra, noiz ezagutuko zen astoaren gezurra. Heldu zen erosteko baserriko jaun bat, eta agindu zituen 60 dukat. Atseginez beterik baserritar ona, hasi zen bilatzen auzoko gizona. Bidaltzeko laster pizti hau etxera, beste bere kortako zaldien artera. Ateratzen zuela ziskutik dirua, jaso zuen astoak zerurantz burua. Egiteko arrantza bat miragarrizkoa, ikaratuko zuena balaango astoa. Harriturik zeuden baserritar biak, eta euren inguruko gizonak guztiak. Han ziren zantzoak, barre eta algarak, han ikusten ziren egunez izarrak. Orduan esan zuten basoko gizonek, zenbat daude munduan halako lagunak. Isilik dirudite hankabikoak, berbetan hasten badira lau hankakoak.